publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara.
zara, denok egiten dugun, denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke euskara lizean, bere garaia niño siniztu ezean. Asko pentsatu arren ezin zitekela, Zumaian badakigu euskara garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Mediku kirolari eta kazetari, ingeniari youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari gazte, gutako bakoitzak zain, denok irabazle. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Nola itxasoraino, menditik ibaia, herri eskolaraino, heldu dut Zumaia. Berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelai, bere kolorea. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra vez Jimena se rían, estaban contentudas, sobre quién y continuó, se lo vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! De ronda rutera, bonita enviártela, en el vídeo es barrua, arquito no era. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Laudekoak gara gu gogoak ingaude,
gure irratsaioa entzuteko zaude. Trailalalai, entzuteko zaude. Trailalalai, entzuteko zaude. Piztinara goaz gu igeri egitera, uragaia landuaz guztiok batera. Trailalalai, guztiok batera. Trailalalai, guztiok batera. Egunon guztioi, hemen gaituzue gure lehenengo irratsaioarekin. Hain zuzen ere, LH4C gelako neskamutiek izango gaituzue gaur. Amets, Manes, Lea, Jone, Jare, Jokin, Jon, Ibon, Suar, Einaut, eta ni neu Ekai. Urduri xamar balin bagaude ere ahalik eta onduen egiten saiatuko gara. Aurrera ba, az gaitezen gure irrati saioarekin. Bizirik nau, dago lan sentitzen naz, topera nau, geurin orkez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu nahitot, gaurkoan, gogo bat dekoteta, kale gerdizen ez dut inoren baimenik, bier, dantzan hasten nazi, dantzan kalie, danak begire, dantzan kalie, eurize da. Hasieran aurreko astean hasi ginen ekintzari buruz arituko gara. Oraindik hastapenetan balin bagaude ere joetake gabiltzagunero. Ondoren, urari buruz hitz egingo dugu. Gure ekintzaren oinarria izateaz gain bizitzarako ezinbestekoa delako. Jarraian berriz, urarekin loturiko bitxikeria komentatuko dizkizuegu. Eta bar eta buruari emateko txiste eta asmakizunak ere ez dira faltako. Honen atzetik zorion agurak esango ditugu. Eta ukatzeko gaurko irratsaioko galderak egiteaz gain, aurreko irratsaioko irabazleen berri ere emango dizuegu. Guzti hau noski, abesti polita zapailurik! Urdina da, igeri egiten da. Zer da igerilekua?
Bai, 4. mailako ikasleak igeriketan hasi gara. Azken urtea eta eskolatik uretako abentura hau egingo dugula. Otsailaren 10 arte egunero joango gara igerilekura. Txarupalde batera utzi, igerilekura salto egin eta prest gaude gorputz hauretan murgiltzeko. Badakizu zenbat litro ur dituen Zumaiako igerileku handiak? Guk bai, ez asmatu. 500.000 ur litro ditu. Eta txikiak? 50.000 litro. Ura igeriketaren oinarria da, baina horrez gain bizitzarako ezinbestekoa da. Edateko behar dugu, naturan non nahi dago, eta gure gorputzaren zati handi bat ura da. Badakizu egunan pertsona bakoitzak zenbat ur kontsumitzen duen? Kontuz datuarekin. 105 litro ur! Asko ala gutxi da, pentsatzen badugu ura dateko, dutxatzeko, komunera joateko eta eskua garbitzeko erortzen badugu, eta asko xamar da, ez da... Bainoan egiten dugu kontsumo nagusia iturrian 12 litro minutuko, zisterna 8 litro eta dutxan 50 litro. Etxe tresna elektrikoetan berriz bere eraginkortasunaren araberakoak dira. Ontzi garbegailuak 7 eta 20 litro, eta erropa garbegailuak 40 eta 70 litro. Horregatuk, ura ondo zaintza ezinbestekoa da. Adibidez, dutxa ez da edia spa bihurtu. Hortza garbitzerokan txorrota itxi eta tanta bakar bat ere alferrik ez galdu. Ura ez da infinitua. Gogoratu, tanta bakoitzak balio du. Eta gaur zaintzen dugun ura bihar ere egongo dela ziurtatzen du. Beraz, zaindu dezagun tanta bakoitza! Egingo nuke zure sudurrean txurriz. Lurrera erortzean salto, daudeietara joango nintzateke berriz. Ni euritan tabanitz, egingo nuke zure sudurrean txurriz. Lurrera erortzean salto, daudeietara joango nintzateke berriz. Egingo nuke zure sudurrean txirriz. Lurrera erortzean salto, taudeietara joango nintzateke berriz. Euritan tabanitz, egingo nuke zure sudurrean txirriz. Lurrera erortzean salto, taudeietara joango nintzateke berriz. Eta orain bai, presaudete, az gaitezen uraren bitxikeriekin. Egon adi eta entzun arretaz. Balzenekien munduko igerileku natural handiena Txileko San Alfonso del Mar aintziran dagoela, 250 milioi litro ditu, eta ura Ozeano Pazifikotik hartzen du. Balzenekien gizakiok gorputzan dugun ur guztiaren 20% galtzen badugu hiltzorian egon gintezkela? Balzenekien olio litro batek 2 milioi litro ur kutsa dezakela? Zer iruditu zaizkizue, interesgarriak ez da?
eta orain adi belarriak eta pres buruak. Uraren bitxikerietatik asmakizunetara salto egingo dugu. Burua bustigabe pentsatzeko pres zaudeten ikusteko! Urrazpian bizi gara, arpoiak eta eskatak ditut. Nire gorputza irristakorra da. Nor naiz? Arraina! Nola ateratzen duzu elefante bat piztina batetik? Bustita! Biguna izan arren, suak ezin erre. Labanak ezin muztu, zuk zeuk ere eskuetan ezin hartu. Zer naiz? Ura! Itxasoko handiena jatun izugarria bizkar gainean daukatur eta haize iturria. Zer da? Balea! Eta asmakizunen ondoren giro pixka bat arintzeko, txiste bat! Irakasleak galdetzen dio Pepitori. Pepito, nola esaten da ingeles eskatu uretara erori zen eta ito egin zen? Erresa, the cat cataplum in the water glu glu glu, and not mas miau miau. Ja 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 ja! Presio guzti honekin probatu desegin, enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin, adore tanta batekin. Batek jakin zeregin, presio guzti honekin probatu desegin, enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin, adore tanta batekin. Ongi etorriak zerkira, plastiko kontzokira. Benetakoak ez diren referenteak. Gaizki sentitzen zara, lasai ez da zure errua. Kanpotik zatoz, gu bezala bizitzera, araguak jarraitu ezkero lortuko duzu, kuadrilak Urte betetzen txanda iritsi zego. Orain honetan urtarriaren 14tik urtarriaren 27 arte urteak betetzen dituzten lagunen zerrenda osatu dugu. Urtarrilaren 16an LH6Bko oian Tamaio 12 urte bete zituen. Urtarrilaren 17an berriz LH4Bko Itxaso Mazizidorrek 10 urte bete zituen, eta LH6Dko Amets Zendegik 12 urte. Atzo, urtarrilaren 19an LH6Bko Urko Perez eta Iraia Kaskerok 12 urte bete zituen. Gaur, urtarrilaren 20an LH3B gelako Ibai Bufonek 9 urte betetzen ditu. Eta LH4B gelako Alain Arriolak 10 urte. Urtarrilaren 24an berriz, gure gelako Jone Azpetiak 10 urte beteko ditu. Eta urtarriaren 25an LH6A gelako Aner Ortizek 12 urte beteko ditu. Eta bukatzeko urtarrilaren 27an LH5Bko gelako Udane Martijak 11 urte beteko ditu. Zoriona guztioi eta ondo pasa zuen urte betetze eguna. Eta bezera maitasun
zorionak lau musu bat zuretzako. Zorionak belarbitik tiratzean, zorionak lau musu bat zuretzako. Gaur bezalaxe Jarraian, denok itxaroten zenuten momentura heldu gara. Galderen irabazleak zein diren jakinaraziko ditu. Eta segin gaurko irratsaioako galderak egingo dizkizuegu. Aurreko asteko irratsaioko irabazleak hauek suertatu ziren. Atzo urtarrilaren 3 eta 4 mailako irabazlean gure gelako Amets Agirre izan da, eta LH5 eta 6 mailako irabazlea berriz LH5A gelako Moaiet izan da. Zorionak bioi! Arretaz denok, galderen unea iritsi eta. Gure salpenak gogoz eta arretatxo entzun baituzue, ziur ondo erantzun gaituzuela. Hau da 3. eta 4. mailakoetzen galdera. Zenbat litro ur dituzu mailako igerileko handiak? Berriz errepikatuko dugu galdera. Zenbat litro ur dituzu mailako igerileko handiak? Hau da 5. eta 6. mailako ntzat galdera. Aipatu esan ditugun 2 bitxikeri. Berriz errepikatuko dugu galdera. Aipatu esan ditugun 2 bitxikeri. Erantzunak irratsaio daukat ondoren LH4C gelara ekarri behar dituzue. Gogoratu, hurrengo irratsaioa LH4Dekoak egingo dutela. Bururik makurtu gabe eta indarrez gainezka, urrez apaindu ditugu gure orban denak. Entzun ondo, area gora bezala gera. Entzun ondo, geldi ezinak beti aurrera. Entzun ondo, baduzu gustoko begiratu bestaldera. Gu gara taldeko erdi beltzak, sasietan bidea egin dutenak. Gu gara Bueno, orain bai, iritsi da agurtzeko ordua. Irratsaioa zuen gustoko izango zelakoan, gualik eta ondoen egiten saiatu gara. Hurrengo arte! Agur! Sateli, que lo que... Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu. Agur ondo segi eta hobeto bizi! Seremos kortu, gurekin benduzu txiki urragu, eskalos dien inokaztu Milian inaz, gaztian inaz, baina buruza gorruari ja. Milita txekeatzen, da berri joseatzen, enaz jazten karuna zure posa marrazten. En su versión hoy nace el más cabrón, esto su lertzen, así que un compón. Txikitatik bateratzen tardoekin kalera, jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera. Zezenak arrepano, así que dale don dale, así que dale don dale, dale don dale. Y egun hau itzarri tragos en el jaizal, así que dale don dale, dale, eli don dale. Wow, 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 zuziria pestigos, zortziko txikianiko ibarrozko. Wow, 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 zortzitan gaiterua datoz, mafrenazten dalas jakintasunean dasasko. Wow, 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 zuziria pestigos, zortziko txikianiko ibarrozko. Wow, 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 zortzitan gaiterua datoz, mafrenazten dalas jakintasunean dasasko. Txapingo degun orazoa zu, jezale parranda oaxerimo eskortu. Gurekin benduzu txiki urlagu, eskalos dien inokaztu najulaiu. Cali mucho cerveza, buruan puti vuelta. Etxetik eten eta etzinator de vuelta. Zerruan atazko, ainetik kiri vuelta. Elitan ibarren
versión hoy nace el más cabrón. Esto es ulertzen, así que hor konpon. Txikitatik batera petardokin kalera, jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera. Zezena garrapon, así que dale don dale, así que dale don dale, dale don dale. Egun hau itzarri tragozen. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da iskira miskira irrati saioa.